Txomin, bigarrengo platera egiteko prest gaude. Bai. Gaurko honetan, Amogoina. amorraina. Bankako amogoina. Oso ondo. Banka, dago urre, Elizondotikan, Bai. oso urre, guri Elizondotikan oso urre gelditzen da, Donibane Garazitikan ere bai, Bai. hartuko dugu amorraina eta prest azitzeko. Osagaiak esango ditut. Osagaiak ditugu hemen espeletako piperra, txorixua, txorixuen barruko mamila ateata, txipiroi tinta beltza, arroza, amuarraina, gurina, ardi gasna edo gazta. Hasi gaitezen. Bez, hartuko dut. Zati bat, Zati ikusi hemen bat. hau da azala, eta Azala. hori da, barrukaldian. Hau da amuarraina. Norbaitek pentsatuko du izokia dela, baina ez. Hau da amuarraina. Azala kendu. Orain egiten ari zea hemen prest duguna, ezta? Bai. Hori da. Erakustiat emaiteko nola iten Nola alden. egiten dan? Erreza da, azala kentzen, behin iskina errapatu ezkio, beti gora. Hola. Hola. Hor zakarrontzira. Hola. Tudu bila inen dutu. Hop, Hori da. hori da. Hau. Hau, listo. Hemen. Hemen txen Hemen. utziko dugu. Txen, kolore derrekua. Papera. Azalak ere brilloa badu. Hola eman. Papera ingeinean eman. Bai, plastikoa, fila. Plastikoa, papela, bai. Gatza pixkat. Gatza pixkat. Biper gorri pixkat. Espeletako piper gorria. Hola. Eta hau hartzen da berriz bertzaldeat eman. Eta hola. Ah, zati berdinekin horrela. Hola. Eta papera behar da. Untzuntza finkatu gainean. Hori da. Ondo heldu. Ha? Eta horrela, listo. Eta hor, ontsa itzulikatu. Eta eman. Hoi, hobeda itia, Bai, nola? eguarditan jateko, fiskat goizian amagonak hola, aldian egitea, zenta hola, paperian egiten Hartzen da du forma. forma. Ba, Eta hori. gero, erditik pikatzeko gauza hola inen da. Honekin birrazio. Bai, bigazion. Hola hartzen da, papera, Eta ebaki. papera ikin pikatu, Bai. Horrela, hola xet, garbi. eta hola eman. Hala, ikustegatikan nola egin ditugu. Hola. Zer eza. Bueno, guai, hori jo, pixka bat emaiten da. Olibolioa. Hori da, behian. Gainean, Zaborea emateko eta ez pegatzeko, baita ere. bai, sondo, eta itzulikatu, bi aldetat. Ongi, zuk ez adezu ongi baita ere. Bai. Hola, eta guai joain gea, plantxain gainean. Plantxan gainean egingo ditugu. Hala, Amuarraina, plantxan egiteko. Plastikoa? ez, usten da, gero, bertan, bai, zenta bertzena sobera irikitzen da. Irikitzen da, horrek heldu egiten dio. Hala, Ze ondo. Vale. Oso ondo. ora, Bi alderditatikan koloria eman. koloria eman, Oso ondo. Banka herria, ba, herriak izena du banka. Banka. Elizondotikan urre, Donibane Garazitikan ere urre, bai, hortxe, bertatik berta daukau. Elizondotik, hogoi oita bost minuta. Minutura. Behar die, menditik pasten da. Bai. Gauza puitak ikusten die. Bai. Pasten da oian batean, onjo batzu biltzen aldia pastean. Bai. Ez da gaizki, unekin gaizki, jateko izi oso onak ondo. izaiten die. Bai. Eta gero, banka hainua bezalako erritipi bat da. Txipida, bai. Handie jendeak bizi, beren iteute Bai, izaiten familiat da, Famili bada. hoi denak itentuzte, aita, semiak denak, eide Denak. familia bereak aitzen die lanean. Me ugun ibiltzeute,
Parisen baituzte medaila urrezkoak idazziak. Irabazita. Bai, zenta agunt gauza onak eta goxoak izaiten dira. Zeurre daukagun, behan ikusteko aukera. Ikusteko aukera bada, bisitatzeko, bisita gidatu da. Bai, itentuzte instantean haiko dia, egintut noiz pasten alden jendia ikusteko, handenak esplikatzen duzte nola itentuzten bez... Inguru hortan kobazulotetik aparte, badakau ze bisitatua. Egun pasa batekin, eta listo. Bai. Wala. Bagoaz barrura. Wala. Listo. Hola, bez hau utzi, eta guai inen du, hemen, Arroza. Chorizo burra, Txorixua hau da, azala kendu eta barruan daun txorixua. bai, Gero azala hemen, hau labian, indezu gortu, eta zeak jo krujiente gelditzeko hori, kris-kras. Hori gero. Jaten delaik, hau goxo-goxoa, Bai. asala gainean eman, eta hoi kris-kras hauan izaiteko, kontrastia, efetu on bat emaiten du. Hori da, bitu, ze puntu hona dakan. Zuek ere garaibatian baino seguru gehiago erabiltzen dezuela oliba olioa, ez? Ba. Garaibatian baino orain gehiago. Orain asko ze gehiago. Uste dut, iten dela iksukaldia olibaikin pixkat nola gain dut... Irabazi. Kaloriak eta gutixau izaiten die. Eta guai jendek nahi dute pixkat... Ondo jan, baino kaloriak neurtu. Neurtu, voilà. Ondo. Hau iteut, Gustora. Jendek, gero kanpoko jendea aldu delaik maiteute, xoritzoa hemengo gauzekin itea gauza. Errezetak iten dielaik hemengo gauzekin, jendek gehi hau hartzeute beti. Aldu die unat jastatzeko ez dutenak bere herrietan, herri handietan atximaiten. Ez bani maute hau Parisen edo Lyon edo Bordelen edo ez dute atximain olaina. Eskualerian atximaiteute xoritzoekin gauzak, horana aztekatuak hemengo gauzekin. Eta hortako unat heldu dielaik nahi dituzte hemengo platak jara. Hala, hau ina da, hemen du bi paperen artean. Bai. Olio pixkat. Bai. Gero... Arroza. Arroza kasu honetan arroza normala. Bomba. Bomba. Bomba da. Bomba da, Agus bomba. Bomba. Hola, hau eman. Mandiot indarra pixka gehiago. Indar pixkat. Eta gero ura. Ura de prest. Ura emaiten da. Hoi emaiten entzaio. Eta hoi utziko da. Ez dira sobera inbeak, zenta gero emain du ardigasna pixkat. Nahaztueka. Eta hortako 18 minuta. Bale. Papera hartu. Bai. Hola. Hartzen da... Piskat, hemen nazketa, badu... Nazketa ina, hemen. Hola, xen. Hola, xen. Papera hartu. Berritze eman, hola. Bai. Eta gero hartzen da... Hola. Pero ze ondo, horrela ez da peatzen hemen aukeran. Hau izoz gaioan sartuko dut. Bai, hau friguan eman, paperan, mena joan imauzu eman, eta hoia antxuina izen da, eta gero hasiko gie iten. Banoa barrura eta banator berriz. Banator, txomin. Bai. Oso tekstura hona hartu du. Hola. Izoz gailuak eman dio bere gogortasuna, eta gero molde honekin, horla isen, egin ditut, borobilak. Hola. Hori da? Hemen dotore, baina horrela isen moldiakin ateata. Hola. Hau hemen du againa ingenean, bai, ez ahantz paperak entzeko. Hori da, bai, zerreza. Da. Zema laguntzen diguten plastiko hauek, dailaneako, eta gero oso garbi kentzen da, oso erraz. Eta hola,
ederki... Labian zartzeko. Labian zartzeko, hau hemen du gainean nola. Hori da. Oztu da izozgailuan, eta eguan momentu honetan labian zartuta berriz bigundu egingo dugu. Justua, dena txorixoen saboria emateko. Emaiteko, eta txorixoen jusa, joain da againain gainat, eta hua ontuko du. Ze ondo. Hemen irisa, guai, dituko du irisa. Hemen jogu... Arroza, guai eginda. Dena ura aurtu da. Eta orain gehituko dio? Hemen jo ardigazna, pixka txeatua, hemen jo gainean, bez iteko risotto gisa. Hola. Hola, bertan, arroza txurila, egingo bagin duke bezala, olioa. Gatza bota diogu. Bai. Gatzak pixkatekin. Eta bukaeran, ardi gazta, ardi gazna. Biper bere tokia, espeletako piperra. Biperra. Ematen dio koloria eta zaporea. Gauza ona. Gauza ona. Arroza prest daukagu. Bai. Ardi gaztakin naztuta, eta laberanoa ateratzea. Againa, bai. Amu arraina. Txura ona. Hemen, begira nola bigundu den, eta horrek geho jateko orduan zaborea emango dio. Hola. Hemen, bai. Hemen gogoratu daukagula berotuta bakarrekan txipiroi tinta. Tinta beltza. Beltza. Emaiteko againain ikutua. Itzulian, hola, hau bez hemen hartu. Hemen bertan egingo du, bai, lasai. Hemen ikusiko dugu nola bukaera emango diogun gaurko plater berezi honi. Amu arraina, arroza, espeletako piper gorriarekin. Eta gogoratu, begiratu behar nola egiten duen platera, eta gogoratu nondik noa gabiltzan. Hemen aigia esaten herri desberdinak, nun dagoen amuarrainak, nun egiten diran amuarrainak, nun bizi diran, banka herria da, eta banka dago, Elizondo hemen baldin badago, banka hemen txen pare-parian, zeurre. Baigorri, hemen Donibane Garazi, eta hemen Goruntz, Txomin. Ainoan, espeleta, pipergorri espeletakoa, opaka jatetxea hemen dago Ainoan, eta bertatik bertara daukagu bankan amuarraina. Bertako produktua da, eta berekin begira ze plater polit. Txipiroi tinta. Kostaldea eta barrukaldea bat eginda. Bat eginda. Bat eginda, hori da. Hemen kasu honetan txipiroi tinta gordeta eduki du, berak. Zerratikan txibiekin, beste errezeta bat egin dulako. Gorde txipiroia, tinta, gero, hau egiteko, bere saltza. Beti gorde, atxikitzeko. Beti gorde, dena gorde, beste erabilpen bat emateko. Eta orain, ikutua, hori, gogoratu, hau izan dela, txorixuan mamilekin egindako pasta, hori da, eta azala gorde egin dugu, euki dugu labian, bere tekstura hartzeko kriskras hori. Eira, dotore. Toke berezi emateko, baina baita ere jateko. Jateko. Hola. Hola. Hola, voilà, zaba. Ara. Eta orain, hau dastatzeko, ardoa. Ardoa. Nondikan ekarri dezu, ardoa? Hoi, gure uguntxago iten da, Paueko aldean. Bai. Paueko hiri handi bat da. Han ondorioan izaiten da, hemen txakulina iten den bentzala. Ardo txuria. Ardo txuria, Juranzon deitzen dena. Juranzon. Nahi bauzu, jastatuko du. Ni bai, ni prest. No hartu, tak. Ereke. Agautza polita du, Oso polita. Polita.
koloria, argia, usainari bai. Ikusi, gataztu, ospatuko dugu, txin bat eginaz. Txin. Gure xefaren azken ukitua. Amuarraina zatitu, plantxan eman kolorea eta labean bukatu. Arroza txuria egin, ardi gazta edo gazna nahaztu, txorixo mamia, ogi xehetua eta gurinarekin geruza bat egin. Txipiroi tinta eta txorixo azalarekin apaindu. Gogoratu, dastatu baino lehen, txominak duela jatetxea, opoka jatetxea, Ainoan, Ainoako plazan. Frontoia, bertatik berta. Eliza, dena bertan. Eta orain, dastatzea. Ea, goxua dagoen. Hola, muarraina hartu, hola, zatila. Gauza asko daude porratzeko, eta bi zatitan. Bat, arrozat hau. Puntu mutuan. Eta orain, aurre nahi deporratu, txorixoakin egindako geruza. Indarra du txorixuak, Bai. Eta hemen zatitxik geure bai. Goztuko hauzu? Dana barruan. Oso goxuak, kombinaketa, benetan ona. Amuarraina eta txorixuan indarra.